Bueno, Marker, esan izun, ni geri ibiltzen naizela, ba, nere mailan. Gaur gustatuko litzaiake mailai koska bat igotzea. Ni erakusteko trukotxo bat ni gustatu dute, kapaz izango naizela. Goazen horreta, azpar. Ez zertan hasi aurretik, gure kaxa saioko ardura dunei, ohar txiki bat. Urrengorako, gomidatua izan dadila. Normal xeagoa. Asko altua bat ara, ondo bat ara, ni baino. Eta oso magoa, eh? Igeri leku oso berezia da zuretzat. Hemen ikasinema, igeri xa nitxen, eta guztilua be, ez, taldiari eskerta hemen hartu nio. Hemen hasi Riora iristen zara, olimpiadak utzita gero, igeriketa ere kolpetik uzten duzu. Zer gertatzen da hortik aurrera? Ordu asko hartu nitxun, ez, igeri xan, elburu baten dako. Eta behin elburu hori lortuta, eta gaizki pasauta, ez, ba, zenean autoexigentzia horregaitxik eta presio horregaitxik, ba, edu zen momentu bat, moztu ine bala, radikal, urte bete pasau neban, ba, bueno, gisa esan sartzen ditzen ate hortatik, pizkatu usaina hartu, eta piztina usaina hartu, eta buelta onbiar izaneten ditzen. Benetan? Bai, horrela azten neban, lehengo zentzazino hori. Bueno, presio horrekin guziarekin logotzen zenuen igeri leku. Ez ala agradablia, noiz behin kasartzen ditzen, baina hamar minutudan azperduta etxera bat ditzen. Hori bai, gero pixkanaka, berriz ere joan zara, errin muartzen. Bai, onjoizi hamein etortzen naiz. Eta txapelketaren batera jodan. Lehiatzen ere aritzen zara orduan? Bueno, behin. Eta? Irabazi? Irabazi, nena, bai. Sasoia horreindik ere badauka. Bueno, rest? Rest. Markel Alberdi vs. Antion Dilleria, 50 metro. Uretara. Gozen? Bai. Igual, hitz batzuk, horrein, asiberriak diren igarileriei eta ze konsejo ematen die Markel Alberdi? Bueno, nik uste dote importantien ala... Bari, gairu ya! Erantzuan, ez du gara? Ez du gara? Aspaldik itxiz araz? Bueno, oindara denporatxoa. Oindara denporatxoa. Txikira esan dezaket, Markel Alberdi pixka bat ez dutu duela. Ez dutu, hombre, bai. Trampa txiki bat. Trampa indosu, Bueno, duenetan, oh, argi geratu da beste behin. Olimpiko zarela, bai igerian eta persona bezala. Denbora pasako da, baina, bueno, bintza mantentzen du pixka, Gora gure kasa. Opa.